Kaixo, nire izena Jon Campo da, eta Durangoko azoka barru-barrutik erakutsiko dizuet. Hau ez da Callejeros, hau ez da Supernani, hau Durangoko azoka da. Azoka kulturaren lehioa. Durangoko azokak lagunak egiteko aukera ematen du. Durangoko azokaren estalik garrantzitsuenera gerturatuko gara orain informazio puntua. Norbait galdu eskero, zure semea galdu eskero, edo zure liburu kutsuna nun dagoen ez baldin badakizu, bertan galdetu. Hau Durangoko Eliza izango ote da. Durangoko azokako atsedengunean gaude, bertan kafea hartzeko aukera dago, eta hemen ditugu 3 pertsona kafea hartzen. Atsedengunean kafea eta turasanak hartzeko aukera bakarrik. Eslo egiteko aukera ere badago, eta hemen dago norbait lo egiten. Durangoko azokan zerbait garrantzitsua baldin bada, segurtasuna da, eta hemen dago segurtasunaren arduraduna. Amaia Txintxurreta kasetaria hemen aldamenean dugu, eta kasetari izatea nahi dudanez, ea gomendioren bat emateko aukera dugu. Amaia, barkatu, kasetari izan nahi dut, eta gomendioren bat emateko aukera. Zu kasetari? Baizea. Ora, gure horretzero, pipa hotean duela, esentarako. Ole, ole,